Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Aupa lagunok, gaurkoan Amaiur ingurura hurbildu gara. Amaiur, Nafarroako ipar-mendebaldean kokatzen dugun herria da. Zehazki, Nafarroa eta Lapurdi arteko mugan, Baztan Baiaran. Gure gaurko mendia, Gorramakil izango da, 1066 metroko garaiera duen mendia. Eta guk, Itzulegi lepotik hasiko dugu gure ibilbidea. Guztira, 10 kilometro izango dira. Desnibel positiboa, 400 metroko desnibela izanik. Hemendik, Itzulegi lepotik hasiko dugu gure ibilbidea. Errepidea hartu eta poliki-poliki Gorramendi eta Otanarte mendiak inguratuz. Orain motxila hartu, ura bete eta bagoaz. Gorramakil mendia, Nafarroako iparraldean, Baztaneko Baiaran kokatzen dugun 1066 metroko tontorra da. Gorramendi eta Otanarte mendiekin osatzen duen mendilerroan kokatzen duguna. Gure hasiera puntua, Itzulegi lepoa izango da. Otsondoko mendatea igoz, ezkerrera geratzen den pista harturik. Guztira, 10 kilometroko ibilbidea daukagu aurretik. Zirkular txiki bat osatuz. Gorramendi eta Otanarte mendiak igotzeko aukera ere izango dugularik. Bidean barna, Baztan Baiara, Larru mendia, Legate mendia edo Teixok mendia ere behatzeko aukera izango dugu. Itsasoa ere urrunean utziz. Ibilbide ederra da, paraje eta natur kontraste handiak ikusteko eta desnibel handirik gabe familiakin egiteko ateraldi aparta dena. Kaixo berriz ere, gaur Alkatxuri mendiko eremua ezagutzera etorri gara. Hemendik saiatuko gara zuenganatzen Alkatxuriko inguruko animaliak, ekosistemak, zein landareak zuenganatzea. Ea sortea dugun, bai eguraldiekin, bai ikusteko aukera dugun ekosistemekin. Ongi etorriak eta goazen ba. Esan bezala gaur, Alkatxuriko eremua edo Hirubelakaskoako mendia inguruko natura ezagutzera eman nahi dizuegu, bakizue proposamena Hirubelakaskoa edo mendira igotzeko aukera, gaurko proposamena izango litzateke Amaiurretik igotzea, baina ere pixkat hurbiltzeko aukera dago. Amaiurretik igotzen, lehendabizi pixkat ikusten dugun paisaia, izango litzateke bai larre, bai baso txiki espezie mistoen osaturiko pixkat paisaia izango litzateke, apurka-apurka igotzen goaz, Gorramendiko larreetara, eta azkenik Hirubelakasko edo Alkatxuriko
mendiraino Burdingurutxetako lepotik igotzeko aukera izanen dugu. Hemen bidean aurkitu dugu pixkat enbor bilaketa hau, dakizuten moduan, askotan gure basoak kudeaketa baten menpe egoten dira. Hementxe ikusten ditugun aleak pinuak izango lirateke. Usaila nabarmena da, pena kameraren bidez zuen ganatu ez izana, baina bai zuen ganatu dezakegu pixkat dendrokronologia deitzen den zientziaren adierazgarritasun bat, askotan, dakizuten bezala, gure zuhaitzen adina ikasten duen zientzia dela, eta ikusgai dugula. Hemen pixkat egon gara ikusten, eta bai 15, bai 25 urte bitarteko enborrak aurkitzeko aukera dugu, baina ez bakarrik adina aurki dezakegu edo antzeman dezakegu, baita ere ikusgai daukagu enbor horiek jasan izan duten bai meteorologiaren arloko edo sufritu dituzten urteko berezitasunak ere aurkitzeko aukera daukagu dendrokronologiaren bitartez. Askotan ikusten da pixkat zein izan den kolore argi baten bidez udaberrian egindako hazkundea eta kolore ilun baten bidez urtean zehar hazitako hazkunde hori ere, edo kanpoko eta barrutiko geruztak ezberdin duz. Fijatzen bazarete, hoien zabalera edo estutasuna izan daiteke bai gaixotasunak edo haize boladak edo lehorteak jasan dituela urte horien bizi modua edo egoera fisiko edo klimatiko horien bidez. Hementxe ikusten duguna izango lirateke bertako behorrak eta poni batzu. Hau da, hain zuzen ere, behar duguna pixkat gure ohiko larreak mantentzeko behar diren pixkat aktoreak. Hortxe, iratzetaz elikatzen ari dira, eta esan bezala, hau izango litzateke, pixkat gure larreak dituzten, nola esan, urrengo belaunaldia edo ez. Azkenean, bizi belardia ditugu, eta abeltzantzak bera egiten duenean, iratzeak suertatzen dira, bai? Hementxe, zaldi hauek egiten ari direna da, haietaz elikatu eta horrela mantentzen dituzte gure larreak. Udan, edo bukatzen denean, udazkenean, lehortu egingo dira iratze hauek, eta gai organiko desente lehorra geldituko da. Eta azkenean konbustiblea edo erregaia geratzen zaigu gure mendietan. Hauek, haietaz elikatzen badira, paisaia mantendu egiten da, aldi berean zaldiak ugaldu egiten dira gure ustiapenerako, eta aldi berean gure basoen eta gure mendien mantenimendua egiten da. Beraz, borobil osoa osatzen da.
Enara eta Gabi gure lankideak Alkaxuri mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan ondoko herrira hurbildu gara, Amaiurrera. Amaiur Nafarroako iparraldean dagoen udalerri bat da eta Baztango bailaran aurkitzen da. Herriak 300 biztanle inguru ditu eta Iruñetik Nafarroako hiriburutik 58 kilometrotara dago. Kale batean zehar sortutako herri bat da, Doneiako bidea jarraituz eraiki baitzituzten etxeak. Orain beraz, goazen Amaiurre ezagutzera. Amaiur Nafarroako iparraldeko udalerri bat da eta Baztango bailaran aurkitzen da. Betidanik udalerri independientea izan da, baina 1979 urtean bateratu egin zen Baztan Aranarekin. 1922 urtean Amaiurko monumentua eraiki zen, denboretan gotorlekoa zegoen toki berean. Izan ere, 1522 urtean Gaztelarekin elkartu nahi ez duten Nafarroako erreinuko azken defendatzailea gogor aritu ziren borrokan hemen. Gaurkoan Felipe Oiarzabalekin gaude, eta Felipe Amaiurko errotan lan egiten du. Egunon, zer moduz? Ongi. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Pues hemen Amaiurko errotan, hemen herriaren hasieran, dagoen errota txiki batean, 1887 urteko errota bada, errota hidraulikoa, eta ni nire emazteakin eramaten dugu orain dela ja 11 urte bala. Eta non kokatzen da Amaiur? Pues Amaiur da Baztango herri txiki bat, Baztanen sartu den azkena, vale? Orain dela 50 urte Baztanen barnean sartuko da. Baztango izako kuartelan sartua dago barnean, eta dago Urdas edo Zugarramurdiko bidean azkeneko herria. Eta herriak ze harreman mota dauka hemengo inguruko mendiekin eta naturarekin? Bueno, pues lehen jende gehiago nekazaria zen, ez? Eta lan egiten zuen mendian eta egurra eta gauzeekin lan egiten. Gaur egun, pues, gero eta gutxiago. Azkenean herrietan ez dute dirurik edo etekinik ateratzen, eta geroz eta jende gutxiago mantentzen du pues, lehengo bizitzeko modu hori, ez? Badire herriaren goikaldean bi behitegi handiak, esneko behitegiak, gero, pues, bai dituzte behiak, baino haragizkoak etxeren bat edo zerbait, baino solako tamaina handian, eta gero, pues, hartalderen bat ardilatxekin saltzen dutenak, ez dute beraiek egiten, baino saltzen dutenak esnea gaztaiteko. Eta aisialdiari dagokionez, herritarrek mugitzen dira hemengo naturan eta mendietan? Bueno, gaur egun, pues, kirolangatik, ez? Jendea ibiltzen da mendian. Lanangatik ere bai, balin badute hazienda edo zaldiak edo ardiak mendietan, pues, harremana nahiko fuertea da, zatik hemen herria txikia denez eta baserri pilo bat badirenez inguruan, pues, jendea beti mendiaren inguruan ibili da beti. Gaur egun, pues, segura eski, pues, mendian ibiltzen, edo bizikletekin, edo korrika egiten, edo harremana izan daiteke handiagoa. Gero gainera, pues, herri hau beti izan du harremana kirolakin, sokatirakin, eta orduan, pues, jendea, pues, igual kirol pixkat egiteko modua izango da, pues, hoi. Eta Felipe, zure harreman pertsonala mendiarekin eta naturingurunearekin zein da?
Pues bueno, ni nire ikasketak egin dituen Iruñan, ni naiz biologoa. Orduan, bueno, naturarekin, pues nire lizentziatura izan da, eta nik ikasitakoa izan da. Naiz eta gero lanpostua ez nuen bilatu, eta orduan aldatu nuen lanpostuz, eta gaur egun errotaria naiz. Gero ehiztaria naiz, orduan, bueno, ni zakurrekin ibiltzen naiz pilo bat mendian. Orain negua hasten denean, pues iaia egunero mendian nago, eta orduan behar dut mendia, horregatik ni lehen Iruñan bizi nintzen, baina natura asko gustatzen zait, mendia asko gustatzen zait, eta eiza, eta orduan herria bueltatzeko aukera izan nuen, eta nire emazteakin hemengoa dena, Iruritakoa, ni Elizondokoa naiz eta bizi izan naiz Iruñan, bueltatu ginen berriz herrira eta sartu ginen errota hau kudeatzen. Beno lagunok, bagoaz poliki-poliki goranzko bidean, 2. kilometroan gaude, eta hemen ere eskuinean Erratzu herria ikusten dugu. Baita izpegiko lepoa ere bai, edo mendatea, bai? Bueno, hemen jarraituko dugu, hemen gure ezkerrean Gorramendi mendia uzten dugularik. Eta gu mendia inguratu egingo dugu. Gainera gure gainean hegazti asko eta batez ere saiak dabiltza. Bagoaz! Iritsi gara gure gaurko mendira, Gorramakil mendira, 1084 metro dituena. Gure bilbidea onaino 5,5 kilometro izan dira. Lehen esan bezala, itzulegitik hasi dugu gure ibilbidea eta poliki-poliki errepidea jarraitu dugu Gorramendi inguratuz. Bidean barna, hegazki ugari eta sai pilo bat ikusi ditugu. Eta ez bakarrik hori, baita Erratzuko, hau da, Baztan baiara. Hemendik Gorramendi inguratu dugu eta poliki-poliki Gorramakil mendira etorri gara. Hemendik argi eta garbi ikusten dugu nola Larrun mendia han geratzen den eta itsasoa ondoan. Hemendik argi eta garbi ikusten dugu, gainera gaurko eguraldiarekin bikain. Beno lagunok, orain deskantzu txiki bat egin eta bagoaz gure ibilbidearekin jarraitzera. Kasu honetan, mendia inguratu ordez, ertzetari joango gara. Eta Otanarte eta Gorramendi mendiak igotzeko aukera izango ditugu. Bagoaz! Amaiurtik igotzen, Alkatxuriko bidean, pixkat Gorramendiko magaletaraino heltzen gara, eta apurka-apurka igotzen garen heinean, badugu Baztan baiarako bista izugarria, ez? Apurka-apurka, hemen
mendi tontorren inguruko paisaia gaineratzen doa. Eta gaur aukeratutako egun garden bat bezala, pixka eta izetxua, baina goxoa, mendi tontorrak ikusteko aukera paregabea daukagu. Apurka-apurka, basoak eta errekatxoak atzera uzten ditugu, eta goaz pixkat, bai zeru zein lurreko paisaiaren mugak aztertzen eta ikusten. Hor behan, larreak eta baserriak geratzen dira, eta apurka-apurka goiko larreak eta mendi tontorrak inguratzen gaituzte. Pena merezi du ibilbidea baitea. Nafarroaren erdialdetik iparralderuntz aurkitzen ditugu gure mendietan eta lepoetan horrelako egitura batzuk. Batzuk lurrean daude, beste batzuk altuera batean, andamioekin jarrita edo eskailerekin, eta usategia dira. Hemen, batez ere pasa garaian, udazkenea eta iparmendebaldeko hotzek jotzen dutenean, lepo hauetatik pagauzoak pasatu egiten dira, baita txolomoak ere, eta honako egituretatik baimenduta dago eizaitea, bada ohitura zahar bat, eta esan bezala onartuta dago gure ohitura eta legedien bitartez honelako eiza aurrera eramatea. Batzuetan hitz egin izan da kontrapasarekin ere ea posiblea den eizatzea, eta Europa mailan debekatuta dago kontrapasan egitea. Zer da pasa eta zer da kontrapasa? Pasa bada hegazti migratzaileak ugaldu ondoren Europa mailan, bai gazteak, jaioberriak eta helduak pasatzen diren momentua. Askotan, negua pasatzera etortzen dira bai Iberiar Penintsulara eta bai Afrikara, eta gero bueltan negua pasa ondoren kontrapasa izango litzateke edo pasa ugal aurreko pasa izango litzateke udaberrian ematen dena. Hori orain dela denbora desente debekatu egin zen Europa mailan, eta ulergarria da, ze azkenean bueltan daudenean Europara ugaltzera, negua pasatu duten gazte, ohiko gazteak eta helduek negua pasatu dute eta bueltatzen dira ja ugaltzera. Ale horiek desagertzen baldin badira, gure populazioei kalte handia egingo lioke. Aldiz, pasako garaian edo ugal ondokoetan bai helduak eta gazteak ugaldu egiten dira, eta negua pasatu behar dute, eta askotan zaharkituak daudenean eta gazteak askotan hegaztien munduan eta natura mailan biziaren lehendabiziko urtea oso latza izaten da, eta askotan bakarrik bizirik irauten dute ehuneko 30, ehuneko 25, ze ikasi behar dute elikatzen, harrapakarietaz alde egiten. Orduan, ulergarria da bakarrik pasan baimentzea eta kontrapasan debekatuta izatea. Eta hemen Amaiurren ze giro mota dago? Herri txikia da.
Azkenean, pues, taberna gutxikoa, taberna bat, eta pues, gure bai zerbitzu ematen duguna. Herriko jendea pues, harremana du gehienetan edo tabernan edo elkartean. Azkenean, beraiek aurrak, aurrak ibiltzen dire edo parkean eta herrian zehar. Gero badute frontoi, estalpean dagoen frontoi bat, han jolasteko eta ibiltzeko. Baina herritaren harremana, baserrietatik etortzen dire edo mezetara, jende zaharra. Genean mezan biltzen dire edo astean bitan. Eta gero gazteak, pues, nola gehienetan lanpostua dute hemendik kanpo, Amaiurretik kanpo, pues, beren harremana da pues, edo tabernan, edo plazan, edo elkartean gehienetan. Eta gazteek, naiz eta hemendik kanpo lan egin, erabakitzen dute hemen geratzea bizitzera? Bai, hemen Amaiurko, nire naiz Amaiurkoa, baina Amaiurko gazteak dute harreman oso fuertea bere herrian. Orduan, nik uste gehienak nahi dute hemen geratzea. Bale? Pues azkenean lortzen dutena da lanpostu bat kanpoan eta gero pues, loitera edo asteburu pasa egun guztitan hemen Amaiurren izatea, baina ez dut uste inor nahi delagan herri honetatik ez. Eta belaunaldi ezberdinen artean badago harremanik? Bueno, herri txikiak azkenean harremana dute. Nahiz eta adin berberekoak izan, kuadrillak diren nahiko zabalak. Pues, txikiak direnean harremana dute, pues, igual 5 edo 6 urte tartean, eta gazteak ere bai. Gazteak azkenean ja, pizkadia ateatzen diren momentutik, ja, pues, ezkondu arte, ja dute taldetxo bat gaztenak, eraman dutenak bestak eta olako lanak kudeatzen dutenak, eta gero ja dute beste harreman ja, pues, haundiagoa direnak, gero ja horiek dute elkartean parte hartzen dutenak, eta igual beraien artean gehiago alkartean edo tabernan biltzen direnak. Eta horren arira, pixka bat, ze jai edo ospakizun berezi baude hemen Amaiurren? Bueno, hemen Amaiurren dago, aurten ez da erabaki da, pues ez movida honekin, COVID-19 horren movida honekin, pues erabaki da Virginiaren egunean hartzain eguna ez egitea. Hemen Euskal Herriko txapelketako bat egiten da hemen, herri honetan, da pues, txapelketa oso ezaguna eta oso zaharra dela hartzain eguna. Abuztuaren 15ean egiten dena, Virginiaren egunean, eta pues, jende pilo bat etortzen dena, feria ikustera, artisau ikustera, gazta txapelketak ikustera, eta gero pues, beste egitera eta hartzain eguna dela garrantzitsuena. Gero pues, egiten da zikiroa eta gero beste aktibitate batzuk egiten dira egunean zehar, hoi da besta nagusia. Gero hilabete inguru geroago egiten da errebestak. Azkenean herri txiki hauetan herritarrak parte hartzen dute bestetan lan egiten. Azkenean ezin dute jendea hartu eta orduan beraiek egiten dituzte gauz gehienak eta orduan besta pues, askotan lanean daude edo zikiroan egin barute lana eta orduan galtzen dute bestaiotateko parte bat, ez? Eta orduan urrengo hilabetean egiten da irailan bukaeran egiten dira errebestak. Eta horia parte hartzen dute herritar gehienak, zatik azkenean da besta bat herriko pues, jendeen dako. Dire txikiagoak, baina herrikoiak. Eta zein da euskararen presentzia hemen herrian? Pues hemen enpresa gutxi daude. Gutxi daude. Naiz eta hemengo jendeak enpresak badituen, baina hemen Amaiurretik kanpo, hemen errota dago, orain ireki berria den museoa, gandena asteburuan, taberna, enpresa bezala, eta gero behitegiak, baina behitegiak ez dute olako harremana hizkuntzakin, edo, bueno, beraiek denak euskalduna diren hemen herri honetan, euskera denak hitz egiten dute, jende gutxi, pues, erderaz erabiltzen du bere hizkuntza moduan, gehienak euskeraz egiten eta orduan dena euskeraz egiten da. Orokorrean kalean zehar entzuten da euskera? Bai, hemen herritar guztiak beraien artean denak euskeraz hitz egiten dute. Gazteak denak euskeraz hitz egiten dute beraien artean, eta, pues, bueno, pues, igual helduren bat edo pues, lehengo garaietan pues, euskeraz ikasi ezin zuena, pues, ez dute euskeraz erabiltzen, ez? Baina nahiz eta ulertu, pues, igual ez dute erabiltzen, pues, edakitelako asko edo baina ja adin batetik eta jende heldu eta nagusi asko euskeraz hitz egiten dute, batzuk hasi euskeraz bakite bakarrik hitz egiten.
Orduan, euskerako harremana, iaia, ez dakit erran egunekoa, baina iaia. Beno lagunok, Gorramakiletik atera eta lehen esan dugun moduan, Ertzetatik joan gara. Otanarte mendia pasa dugu, antena batekin eta Gorramendi mendira heldu gara. Honek 1066 metro ditu. Eta lehen esan bezala, Baztaneko baiara, Larrun, itsasoa eta Lapurdiko zati handi bat ikusteko aukera daukagu. Oraingo ibilbidea dena beranzko ibilbidea daukagu. Beraz, goazen disfrutatzera. Lagunok, bukatu dugu gure gaurko ibilbidea. Gaurkoan, Gorramakil mendia igo dugu, 1066 metro dituena. Lehen esan bezala, 10 kilometrotako ibilbidea izan dugu, gutxi gora bera 400 metroko desnibel positiboarekin. Ibilbide ez da luzea, ibilbidea ez da luzea, baina badauka desnibel txiki bat, batez ere hasieran. Gure ibilbidea zirkularra izan da, izan ere hasiera batean errepidetik joan, eta gero buelta, mendien Ertzetatik joan gara, Otanarte eta Gorramendi mendiak ere igoz. Beno, lagunok, ikusi duzu eguzkiarekin atera garela eta gaurko eguraldia egun osoa eguzkiarekin izan dugula. Gogoratu, krema motxilan sartzea. Eta gogoratu ere bai, ura Amaiurretik ekartzea edo etortzen zareten tokitatik. Izan ere bidean barna ez dago iturririk eta eguzkiak jotzen duenean gaizki biliko zarete ura eramaten ez baduzue. Beno lagunok, besterik gabe bukatu dugu gaurko mendiarekin. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, ona eta horri garenean, Lehorte garaian gaude, ikus dezakezuenez, batez ere goroldioak ikusten dira, ura baino. Hementxe, izango litzateke Aritzakuneko ibaiaren edo errekaren jaiotza. Hementxe, Irubelakaskoa edo Alkaxuriko mendatearen inguruan, ibai hauek aurkitzen ditugu. Izango litzateke Gorramendi mendiaren iaia bukaera eta bai Aritzakun eta Urritzate egiten dute bat justo Alkaxuriko mendimagaleko beheko partean, ez? Eta hortik 200 metrotara iparralde hasiko zen. Hementxe ikus dezakegu ze nolako energia duen ibai honek, ze mendik bera sekulako energi potentziala goiko mendimagaletako prezipitazioak eta ze nolako indarrak eta ze nolako aldaparekin jaisten den
Ikus dezakegu, hemen harri koskor handitxoak mugitu dituela, eta ere atzeman dezakegu zenolako kolore gorrizta duten harri hauek. Urari ere ematen dio horrelako kutsu gorrizta, eta badirudi iaia hemendikan urre pepitaren bat ere aurkitzeko aukera eman dakiokela. Ze hemengo landaredia, ura, harrien kolorea, horrelako kutsu misterioa edo ematen dio. Freskotasuna bai, lehortea ere bai, baina paisaia liluragarria. Altuera pixka bat hartu dugunean, hementxe, Amaiur eta Alkaxuri bitarteko basoak pagadiak izaten ohi dira. Hementxe, lehorte garaian, eta eguzkiak intzidentzia handia izaten dituen momentuetan, batez ere udako hilabeteetan, primeran egoten gara. Askok eta askok, bai hirietatik, eta batez ere, espaloi eta asfaltotaz ihes egiten, hurbiltzen gara leku hauetara, ze haien pagadien morfologiarengatik argi izpiak, eguzkiaren argi izpiek, oso zaila dakate zoruraino heltzeko. Hementxe agian pagadiaren kanpoan edo barruan izan genezake 5-6 graduko aldea. Bitu ni, forroarekin nabil eta kanpoan sekulako beroarekin. Hementxe, freskotasun horren ondorioa zein izaten ohi da? Zoru askotan librea edo bakarrik belarra apurtxo bat edo eta goroldioak bizitzeko aukera dakate, badaude komunitate bat hepatiken taldea deritzoguna bakarrik ateratzen direnean udaberri partean edo neguaren bukaeran, hauek oraindikan hostoak atera ez dituzten garaian, baina gero itzalpean gustora dauden izaki bizidunak bakarrik aurkitzeko aukera daukagu. Hementxe badaukagu pagadi zaharkitu bat, eta funtseskoa da kudeaketa egitea. Askotan naturak bere lana egiten du, baina beste modu bakoitzean gure pagoek transformatutak izan dira, eta orain askotan laguntza behar dute, batez ere bioanistasuna pixkat gehiago lortzeko. Askotan ikusten da, non zuhaitz bat bera egiten duenean, nola besteek azkar okupatzen duten haien lekua, eta pixkat hori ugaldu behar dugu guk edo promozionatu behar dugu gure basoak pixkat kudeak eta horren menpe egon ahal izateko. Honaino gaurko saioa. Espero dugu gustoko izana eta hurrengo batera arte. Mila esker, aio! Eta orain imaginatu lagun bat etortzen zaizula ona Amaiurrea bisitan, ze ekintza motak egingo zenituzke berarekin bai hemen herrian eta bai ingurunetan ere? Pues bueno, lehenengo nire errotarak utzi, hori dudari gabe, hemen erakusten dugu dolare bat, hemen ondoko etxean dagoen sagardo egiteko prentsazahar bat, erakusten dugu ere bai errota, ematen ditugu taloak bazkaltzeko taula, eta gero aurrak ez bali bat zituen, eginen dugu talo tailer bat. Gero eskaintza dugu turismo aldetik landetxe pilo bat. Hemen Amaiurren jende asko badu bere etxean, zati bat edo etxe propioak, partikularrak osoak landetxe moduan. Badire landetxe pilo bat hemen Amaiurren, gero badugu taberna bat, eta gero orain berriki irekitzen duten museoa, erakusgai dago
Amaiurren ateratako aztarna guztiak, Bai. ez? Eta gero gaztelua. Azkenean hemen garrantzitsuena dena herri honetan, edo ezaguna dena gutxienez, da Amaiurko gaztelua. Hemen azkenean galdu genuen nafartarrak, gure edo euskaldunak, gure independentzia, Bai. eta orduan jende pilo bat etortzen da pues, bere aztarnak ikustera eta bere monolitoa ikustera. Eta gero pues, inguruan baditugu hainbeste gauza, bueno, naturaren inguruan, Gorramendi badugu izan zirenak baditu paisai oso politak ikusteko, badugu pues, hemengo inguruan aktibidadeak, zalditegiak baditugu hemen inguruan bastango izan, ez azkenean da kuartel bat, direla Amaiur, Erratzu, Arizkun eta Azpilikueta, bale? Gero badugu adibidez Xorroxin, Erratzun, eta, bueno, hemen egun pasa bat izateko, hemen buelta bat eman herri hauen inguruan eta hori, badugu aski naiz, eta gero baztanen badire aktibidade gehiago, tirolina, baitugu beste hainbeste gauza egiteko. Eta bukatzeko, eta burura etortzen bazaizu, kontatuko diguzu hemengo bitxikeriren bat? Bueno, bitxikeri bat kontatzeko, pues da, naiz eta ez dakit gehiengoa izanen den, baina iaia gehienak, ez? Hoi erraten dut, bestela baten bat zerbait errango niri. Amaiur sartu zen baztanen barnean, bale? Orain dela 50 urte. Izan zen bozketa bat, batzuk ez zuten nahi sartu, eta beste batzuk bai. Azkenean baztanen barnean sartu ziren. Eta, bueno, pues horregatik da herri honetako jende askok ez da bastandarra sentitzen. Naiz eta baztanen barnean sartu, pues, ez zituelako gaur eguneko pues, diru behar dituen herri batek behar dituen diru asko, pues, medikua eta enbeste gauza izateko, pues, ez zuen bideratu hoi, pues, sartu ziren baztanen barnean, pues, gurekin pues, gauzoiek harremana izateko eta pues, erresago bideratzeko. Baina, adibidez, ganden urteko baztandarren biltzarrean, pues, eskatu ziguten independentzia. Osea, que, bueno, oie, bere esku dago eta nahi bali dute badakite ez dutela porremik izanen, baina, bueno, hola erran bar da, naiz eta beti Amaiur erraten da baztanen parte bat dela, pues, hemengo jende asko ez da hola sentitzen. Bueno, Felipe, eskerrik asko, eman diguzun informazio guztiaren gati, interesgarria izan da. Vale. Eta, bueno, bagoaz gure bizita jarraitzera hemen Amaiurren. Vale, pues ondo pasa eta ikusiko duzue herria oso polita dela eta pena merezi duela ikustea. Vale? Hala da, bai, eskerrik asko. Venga, esker.
Nafarroako erresumaren azken gotorlekuaren aztarnetatik emango diogu amaiera gaurko saioari. Eremu honi omen egiten dion monolitoa nire eskuinaldean dago eta ezkerraldean bekoaldean herria. Amaiur oso sarmangarria da eta kutsu historiko handia dauka. Beraz, gomendatzen dizuegu denoi hona etortzea bisitatzera. Agur eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.